Kaixo, neska mutilak. Aurreko bideoetan, talde lanean aritzeko moduko ariketak egin ditugu, zuen artean erantzun desberdinak bilatzeko asmoz. Izan ere, ez dago eztabaidatzea bezalakorik gauzak ikasteko. Gaur ostera, bakoitzak bere aldetik egiteko moduko lana proposatuko dizuet. Behin baino gehiagotan entzungo zenuten kolas bat egitea da ariketaren helburua. Zenbait material erabiliz egindako konposaketa artistikoari deritzo kolaxa. Jar dezagun martxan bada gure irudimena. Baldintza bakarra jarriko dizuet zuen konposaketa egiteko. Erabili soilik koloretako paperak. Hori bai, koloreak eta paperaren ehundura aukeratzea zuen esku dago. Distiratsuak, zimurrak, gardenak, inprimatutakoak, nahi duzuen bezalakoak. Koloreen eta ehunduraren aldetik ez daukazue mugarik, ez da tamaina zein formaren aldetik ere. Aholku bat, paperak eskuz, guraizez edo nahi duzuen lanabesa erabiliz ebaki ditzakezue. Horrela, konposaketak artistikoagoak izango dira eta sormena garatzeko abagune handiagoa izango duzue. Gainera, paperen bila hasi aurretik edo aldi berean, sarrerako testua idatzi behar duzue, egingo duzuen artelana ulergarri eta gozagarri izan dadin. Lerro gutxi batzuk aski izango dira ideiaren berri emateko. Egitasmoa buruan dudala hasi naiz lanean. Lehenengo, beharko ditudan paperekin kolore paleta bat osatu dut. Ondoren, konposak eta aukerak aztertzen aritu naiz. Bukatzeko, konposaketak edo kolaxak amaitu eta gero, zuetako bakoitzak berea ezten bat aukeratuko du eta kritikatu. Esan gabe doa, kritika baikorra zein ezkorra izan daitekeela. Ahaztu baino lehen, azken aholku bat. Zuon artelanekin erakusketa bat egitea pentsatu baduzue, kontuan hartu aretoko argien kokapena. Aio! After this, making me it.